moto gidaria Kalunga ez izenez ezagutzen dute Brasilen, oso, oso ezaguna da, eta inzuzen, hango proba batean motoak irriste eta lurrera joan zen. Ez da ezer gertatu, ezer larri gertatu, motoa berriz ere martxan jartzen saiatu zenean, ez zuen lortu taraz ere egin zuen, bere burua lurrera bota, sekulako istripua izan balu bezala. Aurkariak ez dira geratu, antza, aktore lan eskasa egin duelako, eta azkenean bai, kamila batean, atera dute, pistatik, Kalunga izeneko gidari hori.